Ba aldakizu euri jasek bainatzeko urei eragin diezaieketela? Euri jasa handiek, kutsatzaileak, pestizidak, produktu kimikoak, bakterioak edo patogenoak eramaten dituzte herriguneetatik, nekazal eremuetatik edo basabizitza eremuetatik ibaietarantz. Eta ibaiak normalean, bainatzeko urei eragiten dieten zonaldeetan isurtzen dira. Era berean, saneamendu eta estolderia sistemek gainezka egin dezakete emariak handitzen direnean. Gainera, lurzoruaren higadura handitzen denez, uretara iristen diren sedimentuak gehitzen dira. Horrek guztiak eragina izan dezake uraren kalitatean, eta gerta daiteke uhertasun maila handitzea, arrastatutako hondakin ugariago izatea, edota ezohiko kolore usaintxarrak edo aparrak agertzea. Normalean Escherichia coli eta enterokokos bakterioen uretako kontzentrazioa handitzen da. Kutsadura fekalaren adierazleak, gizakiena eta animaliena besteak beste. Euriteek bainatzeko uretan duten eragina urte osoan zehar gertatzen da, baina nabariagoa da udan, bainatzeko garaian, horrek erabiltzaileei eragin diezazkiekeen eragozpenengatik. Osasun publikoak bainatzeko uren kalitatearen jarraipena egiten du bainu denboraldi osoan. Eta euri jasa bortitzetan, analisien emaitzak berriz ere onak izan arte, ez bainatzea gomendatu dezake. Ura da, gu gara.